Ni honintzen az, honintzen beita eta maguregi, beti aztuten gara hanbaren abizena Eta badakizuen moduan, azken lau urteetan, iru urte eta hamarrila betetan e, Madrileko Kongresuan egon naiz diputada, EH Bildutik. Eta oraindik ere oso ondo gogoratzen dut, Kongresuko hemizikloa zapaldu nuen lehenengo eguna, 2008ko ekainaren hogeita bat zen, eta lehenengo inpresioa izan zen, ostra, ze grisa den hau. Nun sartu naiz ni. Eta la urtetan frogatu dugu, ez nik bakarrik, handik pasatu garen guztiok, frogatu dugu la urtetan, benetan dela leku grisa, benetan dela emakumen eskubideak inungo konplejuri gabe zapaltzen diren lekua, langileen eskubideak pikutara bidaltzen diren lekua, Europari amen egiten zaion lekua, estatuak sorpetzen diren lekua, estatuei izatea ukatzen zaien lekua, gure gatazka konpondu beharrean gehiago usteldu nahi duten lekua, eta abar eta barra, hainbeste gauza, hain txar, hain gris erabakitzen diren lekua. Eta hala ere, laurte gero, ziurdakit merezi duela anegotea. Eta barruak esaten dit, egon behar dugula. Eta hau ez da bereziki baikorra eta jeidi naizelako. Benetan, pentsatzen dut, laurte hauetan erakutzi dugula, arerioaren aurrean edo Espainiar Estatuaren aurrean badaukagula proiektu bat. Eta gure proiektua mai gainean jarri dugu baineta eta berriro. Estatu zentralizatzaile eta zapaltzaile baten aurrean gure proiektua mai gainean jarri dugu eta gure proiektua da Euskal Herria. Guk eraikiko dugu Euskal Herria feminista izango dena, langileekin justoa izango dena. Kanpotik datozenak ondo hartuko dituena, emakumeak zapaldut egongo direna eta barreta bar. Hori da gure proiektua Eta hori egunero egunero Madrilen mai gainean jartzeak merezi izan du. Insulto batzuk ekarri dizkigu, tentsio momentu batzuk ere bai. Borboiak ere la urte hauetan justo, hain zuzen ere, hainbeste urtetan gu joan gabe egonda gero orain aukeratuson abdikatzeko eguna. Orduan momentu arraro batzuk pasatu izan ditugu, tentsio handiak, baina merezi izan du. Eta horregaitik pentsatzen dut jarraitu behar dugu lan egoten eta gure proiektua mai gainean jartzen. Ez desatela pentsatugu eslogan bat garenik. Guk proiektu bat daukagu eta proiektu hori garatu egingo dugu gaztelania esaten moduan sepongan como sepongan. Eta ikusteko eta daldezkazi aurretik batzuk e, batzu jakingo duzu, eh? ez da anekdota hau kontatzen duen lehen aldia, baina nola Arnaldo entzutera etorri den eta berak kartzelan egon den, behar berentzaren egon da. E, aurreko hauteskundeetan, abenduko hauteskundeetarako aukerak eta prozesua zigenuenean EH Bilduko herria asanbladetan, orain ere legegin gintzaldi amaitu gabe zegoen. Torduan, e, arratzalde batean, kafe bat hartzen gauden kongresuko kafetegian, eta PPko diputatu bat urbildu zitzaigun. Korroan gauden, etorri zen, eta begiratu zidan eta esan zidan. E, joia ze, keati noten banautaren las asambleas. Tu no vas a ser la elegida porque todos van a votar a la que tiene las tetas más grandes. Eta esan ionik, gracias por mirarme a los ojos. Orduan... Nik badakit, gu ez gara elaurre eta ez diogula Oskarri alako aukera eman, titi handienak berak dituelako, baizik eta gure proiektua gurekin batera konpartitzen duelako, eta aldi berean, badakit, gure moinoak eta koinoak ere ondor deskatuko dituela Madrilen, eta... <totipa> <totipa> eta nik ilusioa handia daukat, kanpaina egiteko, kartelak jartzeko, itzultzeko nire erriko asambladara, plan orokorrean parte hartzeko, eta eguneroko lanetara bueltatzeko ilusia handia daukat. Eta orduan urte hauetan milaka aldiz erantzun dudan galdera egin nahi nioke oskarri militante xume-xume baten moduan. Zertara goaz madrilera.